Bueno, alde batetik aipatzen da asko ez, oldarraldiaren kontua, baina bueno, esan beharra da oldarraldia ez dela auzi berri bat berez, ez? Osea, lehenagotik ere zapalduta geundela eta bueno, urte pila daramatzagu hor, bizirauteko eta aurrera egiteko eta ez bakarri bizirauteko, baizik eta Euskal Herri euskaldun bat, ez? Eta osasun beteko egoera bat lortzeko borrokatzen. Egia da, orain berritasuna edo dela, geneuzkan arazo guztiei edo batu zaiola, olatu erreakzionario horren kontestuan ulertzen dugun fenomeno bat dela ja onartutzat edo ja lortutzat geneuzkan gauza batzuk zalantzan jartzen ari direla eta atzera pausak plantatzen ari direla, ez? Estatuen partetik eta bueno, horren eragile bezala badaude alderdia, sindikatuak eta hori bai ikusten dugula, eta oldarraldi horren aurrean gertatzen ari da baita ere koldarraldi bat, ez? Dela, epaitegietatik eta barrez, etortzen zaigun hori ez etortzeko, askotan alderdi euskaltzaleek eta eragile euskaltzaleek joera dutela agian horren aurrean esateko, ez dugu inkomodatu nahi, ez dugu gatazka sortu nahi eta ez ditugu aterako lanpostuak euskara eskakizunarekin adibidez, ez? Baina holako mila adibide dauzkagu. Orduan, guk esaten duguna da, oldarraldiaren eta koldarraldiaren aurrean behar duguna da arroaldia, ez? Eta pixkat hor kokatzen.